Eskualde Tren Espresa, Jatorria, Irun, Helmuga, Vitoria-Gasteiz irteteko ordua, 7 eta 36 minutu, bigarren bidea. Regional Express, procedente de Irún, destino Vitoria-Gasteiz, con salida a las 7:36 minutos, vía 2. Fernando, esklabak zirela esan daiteke orduan? Hala da? Esan daiteke, azken batean baziren askatasunik ez zuten langileak. Behin baino gehiagotan erabili dugu termino hori eta baita ere erabili da termino hori nazismoarekin, edo estalinismoarekin, Stalinen esklaboak, Hitlerren esklaboak eta alde hortan ere, Francoren esklaboak. Y he aquí que la España de Franco les ofrece a estos hombres la revalidación, la dignidad que tenían perdida. Si volaron un puente, ahora lo reconstruyen. Si derribaron una casa, la levantan ahora. Zientzia puntu-puntuan. Nafarroako Unibertsitate Publikoaren divulgazio zientifikoko podcasta. Emaiozu jaten adimenari. Ongi etorri entzule. Zientzia puntu-puntuan podcastaren 17. atala duzu hau. Milaka presok eta presok lan egin zuten trenbidean 1938tik 1950ko hamarkadaren bukaera arte. Bideak bikoiztuz, zubiak berreraikiz, tunelak eginez. Hurbil ditugu lan horietako batzuk. Castejon Kortez Zuera trenbidea, adibide bat. Alsasu Agurain Gasteiz, beste bat. Bermeo Sukarrieta, beranduago. Frankismoaren garaian burdinbideetan ibilitako bortxazko langileak ditugu mintzagai gaur. Fernando Mendiola, Nafarroko Oroimen Historikoaren dokumentazio funtsaren zuzendariaren gidaritzapean. Ni Fernando Mendiola naiz, historialaria, historia irakaslea. Urteak daramatzatia historiaren inguruko ikerketak egiten, lehendabiziz industrializazioaren inguruan, eta azkenengo urteotan errepresio frankistaren inguruan, batez ere bortxasko lanen inguruan. Nire ikerketa ere talde baten barrenean ere sartu behar da, eta hori da 2012an jaio zen Nafarroako Oroimen Historikoaren dokumentazio funtsa. Eta azkenengo 2 urtetan ni nabil zuzendaritza lanetan eta Nerea Perez koordinazio lanetan. Horea, ez da? Bai. Dokumentazio funtsak jaiotzen da ere parlamentu lehendabizitz eta gero gobernuaren bultzadaz, hori posgarria da, ez da? Azken batean badago ere hor erakundeen sostengu bat, eta horrek ere posible egin du errepresio frankistaren inguruan datu base publiko bat sortzea, nahiko osatua, eta estatu mailan ere referentzia bat bihurtu dena. Renfek lehenengo aldiz historian bere langileek jasan zuten errepresioaren inguruko ikerketa egin du. Bortxazko langileei buruzko ikerketa gehitu diote gero. Fernando Mendiola eta Juan Carlos Gariko Funes ikertzailea presoen artxibo, espediente eta memorietan murgildu dira. Lan mota, langile kopuru eta datak zehazteko. Proiektu hau, memoria historika ferrobiariaren testu inguru edo marko horren barrenean sartzen dena, burdinbidetako azpiegiturekin lotuta dago noski bai. Askoz gehiago egon ziren errepideak egiten, edo meategietan, edo lubakiak egiten gerra frontetan, hau da fortifikazioak, denetarik, ez da, gatibuen lana oso zabala izan zen gerra eta gerra osteko urteotan. Gatibuak, presoak, esklaboak, zer ziren? Denetarik, 1937an, udaberrian gobernu matxinatuak edo gobernu golpistak dekretu bat martxan jarri zuen, eta dekretu horrek esaten zuen lanerako eskubidea eman behar zitzaiela preso eta prisioneroi, ezta? Lanerako eskubide emate hori zen lanerako behartzea. Hori argi eta garbi, eta gainera dekretuaren hitzak ere horla jasotzen du. Norbaitek ez baldin badu nahi eskubide honetaz baliatzea, jakin dezala, eskubide ez ezik bete beharra ere badela, ezta? Deberán a España su regeneración.
zer ziren espetxeetako gatiboak eta kontzentrazio eremuetako gatiboak. Hoi dira pizka bat bi eremu nagusiatzea. Azken batean, bortxasko lanen antolaketa osoa, estatu mailan ez bakarrik burdinbidean, bi adar horietan egituratu zen. Alde batetik, gerran bitartean ja konzentrazio eremuetan zailkatze prozedimentu batzuk egin ziren, gatiboen ibilbide politikoa eta sindikalean oinarrituta. Horren arabera talde ezberdinak egin zituzten eta horietako batzuk desafektuak izendatu zituzten. Horiek ziren normalean erantzunkizun gehiegi ere zituzten personak. Partido edo sindikatuetako oinarrizko militanteak edo simpatizanteak. Desafektu horiek izan ziren gerra garaian 1.000 inguru eta gero gerra osteko urteotan 50.000 ere heldu ziren. Horiek berez ez ziren presoak, baina bazeuden gatibu konzentrazio eremuen egituraren barrenean. Eta horiek parte hartzen zuten langile bataioietan. Hori da modalidade bat, ezta? Nafarroan adibidez, horiek izan ziren gehienak, burdinbidetan aritu zirenak. Deskribatzen ari zaren hori oso sistema antolatua da. Bai, guztiz antolatua. Esate dizut, 37an ja martxan jartzen da, eta dekreto horrek pixka bat jartzen ditu arau orokorrak. 37an ere jaiotzen da gerra gatibuen konzentrazio esparruen ikustaritza, eta horren barrenean sortuko dira langile bataioiak. Eta gero, espetxe sisteman, beste destakamentu penalak deitzen ziren, dana oso ongi antolatuta. Argi dago sistema horren helburua zela lan behartuak zigor eredugarri eta eskarmentu gisara erabiltzea. Baina ez bakarrik. Bazen estrategia, bazen zigorra. Baina logika ekonomikoa zuen atzean. Diktaduraren eta enpresen interesak. Errepresioa martxan jartzen denean, golpea ere horretarako ematen da. Erregimen berriak oso lotuta dago goiko klaseen interesarekin. Orduan, errepresioa norengana zuzenduko da, batez ere, mugimendu sindikalean ibilitakoen gana, eta antolakuntza tradizioa zutenen gana. Eta gero bestalde batetik, bortxasko lanei dagokionez, bada modu bat, lan eskaziari aurre egiteko, momentu bat gerra garaian eta gerra ostean nun batzutan zaila izaten den langileak topatzea, sistema honek albideratzen du langile merkeak eta eramangarriak topatzea, eta eramaten zituzten toki batetik bestera haien komenientzien arabera edo burdinbideetako enpresen komenientzien arabera. Gosaria hartu ondoren, ura maltarekin, zandarietako bat zigor kolpeka hasi zitzaigun. Erne egun dut. Iarak osatzeko agindu ziguten eta tren geltokira joan ginen. Zain genituen agurainera eramanen gintuzten bagoi irekiak. Isaac Arenal presoaren liburutik jasotako hitzak dira hauek. Gazte sozialista 85. langile batalioian aritu zen. Besteak beste, Alsasu eta Agurain artean. Milaka presoekin batera esklabo bihurtuta. Inoiz bideatu duzue halako baldintza makurretan. Zutik jarrizkeo, haizeak jipoitzen gintuen. Eserita, trikitraka etengabeak haragi bizian uzten zigun ipurdia. Isaac Arenal milizianoaren testigantzak agerian uzten du presoen bizi baldintzak oso makurrak izan zirela. Bai gerran, bai gerra osteko urteetan. Gosea, hotza, zigor fisikoak, bizimodu lat. Oso latza. Hori karreteretan ere ikusi dugu, eta hor batez ere azpimarratu behar dira bi elementu. Alde batetik oso baldintza material kaskarrak, lan asko egin behar zen oso baldintza txarretan, gutxi janda, hotz garaietan ere hotza pasatzen, ostatu hartzeko tokiak ere normalean barrakoiak edo aberentzako tokiak izaten ziren nun, bazegoen hotza, ziginkeria, hori alde batetik. Baina gero baldintza materialak ez ezik, bazegoen ere disiplina erregimen. Bereziki gogorra, lanaren bidez ikustarazi nahi zieten zein izango zen bere tokia Espainia berrian. Eskasa zen eta oso txarra. Altsasun izan gintuzten okerrez banaiz 1943ko abuztura arte. Horren ostean, egurrezko barrakoi batzuk eraiki zituzten agureindik 2 kilometrotara. Eta esan beharrik ez dago, ez zituzten betetzen higiene baldintza gutxienekoak ere. Landa lurren erdian ginen, bakartuak erabat. Era horretan, Renfek aurreztu egiten zituen gure desplazamentu gastuak, eta herrietako biztanleen gandik urrun mantentzen gintuzten.
Milaka eta milaka ziren. Zenbat zehazki? Ez dakite. 20.000, 30.000 inguru estatu osoan burdinbideetan. Gure inguru hauetan batez ere bideak bikoizten aritu ziren. Burdinbide lan horiek 3 mototakoak izaten ziren. Batzutan, gerraren eraginez suntsitutako azpiegiturak berrera ikitzea. Beste modalidade bat zen burdinbide berriak, lerro berriak egitea. Nafarroan, bakarrik daukagu, momentu hortan iaia bukaturik zegoen Soria eta Kastejonen arteko lerroa. Bazegoen 3. modalidade bat, eta zen aldez aurretik eginak zeuden burdinbide lerroetan, eta oso garrantzitsuak ziren horietan, bazegoen ja momentu hortan martxan prozesu bat garai hortan bide bikoitza edo doble bia deitzen zena. Lerro garrantzitsu horietan, bideak ari ziren bikoizten. Alde batetik Altsasu eta Gasteiz bitarten, hori zen bide nagusienetako bat, Madrildik Irunera joaten zena, ezta? Eta gero bestalde batetik Ebro ibarrean zehar, Erribera zeharkatzen zuen bidean. Eta orduan Altsasun 2000 baino gehiago gatibu egon ziren, batez ere 38tik 42 arte, eta gero Erriberan gehiago, 3.000 ere izan zitezken, eta langile horiek ibili ziren Kastejonetik hasita eta Kortes arte Nafarroako Erribera osoan torlanean. 2.000 lagun Altsasun, beste 3.000 Kastejon aldean, arrastoa utziko zuten herri horietan seguru aski. Bai. Gainera baziren, zonalde batzuk, bai Erribera eta bai Altsasu bereziki ezkertiarrak, eta sortu ziren pizka bat harremanak. Altsasuak maila sozioekonomiko eta politiko handia zuen 1943an. Hasieratik ikusi genuen altsasuarrek ez zutela inolako etsaitasunik, ez errezelorik gurekiko. Gertatu dena da, denborarekin, honen inguruan, errepresioaren inguruko beste gai askotan bezala, transmisioa pizka bat eten eginda, eta bai diktaduran zehar, eta baita gero transizioan ere, martxan jarritako memoria politiken ondorioz, edo isiltasun politiken ondorioz, askotan badirudi ez dela ezer gertatu, ezta? Baina, hasten baldin bazara pizkat ikertzen, hasten baldin bazara jentearekin hitz egiten, hor azalaratzen da, ezta? Eta Kastejonengo kasuan hori oso argi da. Dokumentazio gutxi topatu dugu, bada dokumentazioa, baina gero herrian ere, gogoratzen da jentea hortaz, eta gainera, gogoratzen dira, gatibuak eraikin berezi batean zeudela, Irin lantegian, La Harinera deitzen zen hortan, gaur egun ardandegi bat da, jende guztiak zekien hor zeudela gatibuak, eta gainera ezagunak ziren herrian emakume batzuk, batez ere bereziki solidariak zirenak gatibuekin, eta batzutan janaria eramaten zietenak, edo arropa ere garbitzen zietenak. Gertatzen dena da, memoria hori nahiko isildua egon dela, ez da. Isiltasun hori hausteko, isiltasuna memoria bilakatu dadin, urteak daramazkite artxibategietan arakatzen. Udal artxibategietan besteak beste. Kastejonen ordea ez omen zegoen apenas arrastorik. Mugikortasuna handia eskatzen zuten lanak ziren eta horrek ikerketa zaildu egin du. Altsasun berriz bai, hainbat bortxazko langile hauen izena-bizenak eta jatorriak aurkitu dituzte. Francisco Domingo Cuevas, Francisco Flores Gilabert, Luis Marín Cano, Amadeo Martínez Valero. Batez ere informazio iturri nagusia izan dira estatu mailako artxibategiak. Abilako artxibo militarra, nun batzutan jasota gelditzen den nondik nora ibiltzen ziren prisioneroak, baita ere Salamancan dagoen Centro Documental de la Memoria Histórica, eta gero ere, Fundación de los Ferrocarriles Españoles delakoak ere badu Madrilen artxibategi bat, eta hor hainbat konpainien, ze Renfe 41 jaiotzen da, orduan lan hauetako asko hasiera batean ez ziren egiten Renferentzat, baizik eta Renfe aurretik zeuden konpainientzat, eta konpainia horiek, batez ere Compañía de los Ferrocarriles del Norte, eta bai da, la compañía MZA, Madrid, Zaragoza, Alicante, haien dokumentazioan ere jasotzen da, nola izan ziren langile hauek erabiliak. Dokumentazio ofizial horretaz aparte, baditugu ahozko testigantza batzuk, eta gatibuek beraiek egindako edo idatzitako memoriak. Gure gana zen arrizko bideak betetzea, trabesak garbitzea eta trenbideak egoera honean jartzea.
Joan etorriak nonbait ugaritu egin ziren, bigarren mundu gerra zela eta. Entzun dugun hau Isakaren alen testigantza horietako bat da. Badira gehiago. Eta badira ere oraindik aztertu gabeko dokumentuak, paperak eta zerrendak apalategietan. Horregatik da hain garrantzitsua Renfek eta Espainiako sustapen ministeritzak bultzatutako ikerketa hau. Idazteko esan behar da, bortxaskolanen inguruan isiltasun ofiziala egon dela estatuan. Badakigu gero eta gehiago, baina badakigu gero eta gehiago, batez ere, ikerlari batzuk eta memoria elkarte batzuk horren aldeko lana egin dutelako. Erakundeek ere, kasu batzutan, eta Nafarroko kasuan esan behar da, Memoriaren Institutuak ere lana handia egiten duela, baina erakundeak berandu datoz, hori argita garbi. Enpresak zer esainik ez, enpresak beti estali dute errepresio mota hau, eta egia esan zaila izaten da hori dokumentatzea, hasteko artxibategiak itxita daudelako. Baina, nik uste importantea dela azpimarratzea, Renferen kasu honetan, lehendabiziko aldiz enpresa batek bere gain hartzen duela erantzukizun hori, ezta. Mugatua da, berandu dator, eta dena den, aipatu behar da ere, aldez aurretik ere, zenbait erakundek ere zerbait egin dutela, eta kasu horietako bat da Altsasuko udala. Altsasuko udala, 2008 urtean, eskultura bat jarri zuen, herriaren erdian, burdinbidean behartuta egon ziren gatibuen omenez. Hor dago, herriaren erdian, burdinbideetako egur trabiesekin egindako eskultura bitxia eta polita, inaugurazioan egon zen 2008an Isakaren al, eta Altsasutik pasatu eskero behintzat herriaren erdialdean hori ikusteko. Eta Madrilgo trena hartzen duzunean, Gasteizko bidea edo Kastejondik pasatzen bazara, badakizu, milaka gatibuen izerdiz, sufrikarioz eta gozeaz egina dela. Esklaboak burdinbideetan. Eskerrik asko, Fernando Mendiola. Oneraino, 17. atala. Ongi izan. Zientzia puntu-puntuan entzun duzu. Nafarroako Unibertsitate Publikoaren podcasta. Laguntzaileak Nafarroko Gobernua eta Zientziarako eta Teknologiarako Espainiako Fundazioa, Zientziaren eta Berrikuntzaren Ministerioa.